Arratzaldeon, Txoriene, arratzaldeon zigor, zemo uz? Arratzaldeon, ondo? Ondo sabiz? Jateko prez, goze sabiz, ez? Ni hortako gozerik ez du behar, jateko prez beti nau. Betiko erresta bat ekarri dotzut. Bai. Apur bat desberdina da, baina zuk ezagutzu duzu, eta zuek seguro etxien bebai, ez, kamarean beste aldien, xerra errusiarrak. Iepa! Bai, ez, holan, horrek hamburguesa morukuak edo izeten zienak, Bai. gaur egun hamburguesak ezagute ditugu lan ogi artian, da gazta pila batekin, da arrautzakin, da osagai pila batekin, baina, basaben garaia ez, gure amek eta gure amamek, itzen zabiena, xerra errusiarrak, edo honek filetes rusos deitzen zienak, saltzan, eta ziren, horako opiltxo batzuk. Eta nire etxian, apur bat desberdinak itzen dira. Bai, ostia, ni lehen egon ez osaia ikusten da, bere itziten da, errezetak benetan, adi egon, zezuetako gehienak agian jan izan dituzue, eta Maria de Mestaierrek, Marquesa Paragara esaten zuen, 1953 urtean, errezeta hau, hain da ezaguna, ez da ipatu ere ez dudala egingo nola egiten da. Patriren bersioa, benetan ezberdina dela, beraz, adi. Nik ezakit errezeta hau, norek asmatu zauen nire familia, baina, nire etxian behintzat, horan eitzen die, da kontakotzu ezelan. Sartagin baten erregosten da tipula eta patata. Eta gero bitartian beste baten, tipula eta piper gorrixa. Tomatia gehitzen jako, 10 minutuz kozinatzen da, eta birritzen da saltsa itxeko. Gero, aragixeatua nahazten da tipula eta patatekin, itzen diolako bolatxo batzuk zapaldu, eta irinetik arrautzetik, eta ogi birrindutik pasatzen die. Frijitzen die, eta gero opiltsuak zerbitzatzen die, piper gorri eta tomate saltsakin. Gero igual aukeran behin gehike olako patata frijitu batzuk lan denbora aukitzen badugu, gaztapurtxo batekin, baina hori ikusiko. Baina bai, gauzia da, betidanik eindiela honek, ez, xerra errusiar honek, beti indiela aragixeatua, da gero, albondigen, aragibolen, nasketa berdinaekin, ez, holan berakatzapurtxo bat, perrexila, eta holan, baina, nire txean beti izan da, nik uste dut, behin, eramak edo, egin zagoela igual, patata tortilla bat, sobra jakola, patata eta tipula pila bat, eta hori gorde zauen, da gero horri gotasotzen nasketiai. Zulamararen garaiti baino lehenagotik etorriko zan, Patri. Bai, ez dakit, baina norbaitxe paseko jakon, soberakinekin edo. Ez, Patri, behar batetik. A ber, zuk azkenean, lehen garai batean, ez egoenean horren beste aragi, eta aragia garestia zegoen, eta patata merkea ziren, zenbat eta zenbat errezeta moldatzen ziren, ez badaukat aragia, patata pixkat erregozita daukat hemen, induelako patata tortillan dako ero, hori sartuko diot, merkea bat eratzen zait, xamurra geratzen da era berean, eta azkenean, aukera, eta probatuta, goxua geratu da. Eta hori gero, belaunaldi aldatzen juten da, eta gaina ondokoek gero egiten dute, eta ateratzen da moldaketa bat, errezeta batena. Izan daike, behitxu hor. Asko behar bategatik nik uste dut. Zeberez, errezeta hau, salaia errusiarra, ez datorre errusiatik, baina xerra errusiarrak, salaia errusiarra frantzian elmatu zan. Eta zagatxe ditzen errusiarra. Hango osagaiak eta patatak eta etorri zan sukaldari bat, Errusian lanean egon zan sukaldari frantzes baten asmakizuna izan zen. Beitu. Baina, Errusiako aristokrazia gero, horra 18. mendean eroso, frantzesez eta hitz egiten zuten, eta sukaldari frantzesak asko zeuzkaten. Orduan, ziurrenik errezeta hau, sukaldari frantzes batek asmatuko zuelaan, baina bazen orduan garai hartan, erabiltzen zen, gaina, hor errezeta badago garai hartakoa. Bitok edo hori, ez? Bitoken errezeta nantzeakoa. Bitoken berdina. Bitoken lehengusua. Batzuk esaten dabe horti datorrela, jatorria horti datorrela. Baina berez dala, osai moduan, xerrak erabiltzen zirela, eskuz moztu behar zirena, baina xerra libera baterako, 5 libera gurin gehitu behar zizkion. Hori zango ipetsua, beldur gabe. Gero, esnea eramaten zuen, ogi mamia eramaten zuen, eta gero hori egiten zen olako ore bat, normalean gero egiten zen olako borobil o xerra zapaldutako forma ematen zitzaion, eta gurinetan ero oliotan frijitzen zen. Eta normalean saltza moduan eramaten zen, hau esne gaina mikatza dana, ero inalduzu esne gain normal hartu limoia bota, krema agria deitzen dena. Buttermilk, ez? Buttermilk da horako esan bat. Hori erabiltzen zen saltza moduan, honekin, errezeta hontan. Eta gaina esate zen, frijitu zazue eta koipeak kendu garik horra bota esne gaina, utzi pixkatire egiten da xerrak bertan sartu eta zerbitzatu. Orduan, jatorria, errusiarra, baina, moldaketak eta beti bezala egiten dienak, eta gehiago esango dizut, hemen gero,
aldatzen lehen barzan aristokrazian errezeta bat, baina urteekin aldatzen guzan, eta herrixearen errezeta bihurtu zen, eta hau zen, Espainiako Gerra Zibilean, eta ondoren, deitu zioten, karo, xerra errusiarrak zieten deituko, komunistanak ziren, orduan deitu zioten xerra imperialak, ero xerra alemanak. Eta hauek, bai, ejerzituari eta ematen zizkioten jateko, eta berdina, zanprestaketa berdina. Noiz aldatu zen ja? Izena edo? Izena orduan, aldatuko zioten, frankistak aldatuko zioten izena. Frankistak aldatu zioten, ez esateko, nola esango diozu, xerra errusiarra. Errusiarren kontra gerran basaude. Ez, xerra errusiarrek. Gure lagunak alemanak dira. Xerra alemanak, ero xerra imperialak. Bueno, gaur egun bebai, hartu daue edo, berreskuratu daue bere izen originala, eta izango die, honek ez, xerra errusiarrak. Guri hosteleitza eskolan erakutsi zuten azkenien ziren hamburguesa baten nahasketa, ero haragi bola, Patrik esan duen alen, baina ezberdintasuna saltzan zerbitzatzen diela. Eta egia da, zuen fabrikan, ero antokian, ero zuen umen eskolan xerra errusiarrak normalean olako katerineko enpresak saltzen dituzte, eta beti izaten da saltzan, ero hilarrakin, patata frijituak karratutan, txampiñoi batzuk, ero olako plater bat saltzan. Nire txian beti jan izan die tomatiakin. Da nire lagun batek, basaukan olako truko bat, joen ginenean 18 urtekin eta olako ikasle pixu batera, eta berak erosten zauen olako sobre batzuk eitzeko tipula sopa. Bai. Holan, sobre batzuk, nazten dozu urakin. Legunean ekusin ezen aurreneko aldiz. Bai, horako hautza moruko, saltzen da, horako txarrikeri batzuk. Eta horrekin itxen zaren dana. Itxen zaren horrendako, xerra errusiarren, saltzia. Itxen zaren horrendako, alagi bolan saltzia hori, marroia izaten dana, hori kipulana da. Kipula erabile beharren hori erabiltzen zuen? Ez, kipula eta danan biharrian. Sopa hori erabiltzen urakin nazten zauen, baina apurat loditxagoa usten zauen, ez zauen hainbeste urgeitzen. Sopa bat itxeko bihar zinun, 400 mililitro. Horrek, berreun, da orduan, atalatzen jako nolako sopa, tipula sopa lodi bat oso industriala, eta arekin itxen zauen, saltza dana gainera. Eta ez, Biteli, ze moduzkoa ziren? Zaporez eta ona zauen, zeberak gero, bakizu. Ikasletan da hori dana txarrik erixak gehitzen zotzan, da berez, txarra etzauen, hemen txegabiz, patatak eta eitzen zazkenian, ideia da hori, patata tortilla bat eingo bazinu bezala, patata gehitxu, bakoitzak gure dauen forman, eta hemen tipularri, da hemen beste tipula erdi, joengo da, saltzia itxen jueteko. Eta hori izango da, orduan, gero haragiarekin nahasita jungo dana. Guzti itxuzu hor, patatak bor. Da normalian, hau saltzan eta itxen da, baina patatiakin da, patata frijitxuakin da bebai zerbitzatzen da plater da. Beraz, patatak aukeran be, guk barruan. Ja, hori, benetan, gaurko errezeta probatzeko desietan nago, eta beti esaten duguna, izue, zuek etxea modu bat probatu, eta gero, sartu, ero etxean, gure etxean esaten duguna, egiten da, boskaketa bat, eta zerbait berri, errezeta berri bat, zenik azkiren txorinetik hainbat, eta hainbat errezeta berri egiten eramate ditut etxera. Orduan, boskaketa egiten da, guztako da, etxean geratzen da, bai ez, orduan, gure etxean uniko daude, hainbeste ja. Beitu, bakitzu humusa dela, hori ez, plater, arabiar bat, edo lurralde eskualde arabiar askotan eitzen dana. Eta orduan, atarazabien argitaratu zen dokumental bat, deitzen zela Make Hummus Not War. Osa, ekin humusa eta ez, hori ez, gerra. Eta orduan, azkenean, herri horrek, lagun izeteko, ze izaten zan, eztabaidan helburu nagusixa. Orduan, intzabien, kontrako eitzeko. Orduan, badauze bai Euskal Herrixan errezeta asko, eta gero familixek badauki errezeta horren moldaketa desberdinak, da batzuk xerra errusiarrak ingo daue. Modu batian, da beste batzuk, beste batian, da... Baina hori errezeta guztiekin. Bai, eta danekin. Errezeta tradizional danekin pasatzen da. Orduan batek esango da, hori ez da xerra errusiarra, zure txien, nirin bai. Hori da beste bertzio bat, hori da. Guk gaina esan du, xerra... Ze benetako hortara, holan juten bagara hortara nahi du San Patri esatera, ez da benetakoa, esan dizuguena, benetakoa, hor badaude idatzen 1800 urtekoak, non asaltzen zen, nola gurin pila batekin, eta xerrak eta eskuz moztuta, eta
hori gaur egun jakin nahiko nuke zenbat etxetan egiten dan. Ero norbait egiten alduen hori, ez? Guk hemen dakiguna da, hone iritsi zen bersioa, eta hori da denekin, ni suposatzen dut, ez da, nun izan zen horako txiloeko bidei batean, ikusi genuen marmitakoa saltzen zutela, baina kanpoan zen, eta ez da, azkenetakoan ez da nizan, hori Costa Blanca inguruen marmitako, baina ez genuen justo eskatu behar eta ez zeukaten. Baina nahiko nuke probatzea jakiteko, marmitako zer deitzen duten, o zer egiten duten bereiek marmitako moduan, ez? Orduan horrekin, hemen Irlandan izan ginenean, egin gendun, lebatza saltza berdean, eta ziuten, baina ez zeukan zer ikusirik, hemengo lebatza saltza berdeanekin. Zan beste, holako gurinarekin daindako belute bat, zeramana perresila eta baratxuria. Baina beste, zaporea gehiena zeukana zen gurinarena, eta ero perresila eta baratxuria zeuzkan, baina, hor non bait, aizkutu bat. Hori, pasajaten niri, uarte baten, joan nintzen Indonesiara, oran, uarte txiki baten, eta bertan zauen, jatetxe espainol bat. Eta antxe kroketak, eta basaukin paella, eta basaukin holan, errezetak, desberdinak. Eta, ostras, probau nagoen horre kroketak eta horre paella, hori izan, dana, baina kroketa eta paella barik, esik. Zan beste dana, zan olako arroz bat luzia, gainera, tomatiakin eta, otarainska batzukin, da gaina kurria zaukan, eta kroketa bera izin patata zein jako, zan olako kakanazte bat. Baina hori gertatuko da nik uste, Patri, ez da, Euskal Herrian zenbat pizzeria, zenbat jatetxe italiar, zenbat jatetxe txinatar eta dauden, agian bertako jendeak irekita, eta etorriko diango, eta esan dute, zer da? Sigur baiet. Ai ama, pizza bat horrela ez da, eta behar, bai, seguro. Igual, pizza ez, urbileu dauen ez igual, da, eskotan, jabe italiarrak bai badauzen ez. Gehien bat hori da, pizzerietan, jatetxe txinatarretan bai direla, nik ustut, dago Euskal Herrian horrelako jatetxe txinatarrik non sukaldariek ez diren txinatarrak? Hori, nik ustut, nik ezautzen ditudan jatetxe txinatar guztiak, nausiak eta sukaldariak txinatarra dira. Bai egia da, jatetxe japoniarrak eta bai ezautu ditugula eta sukaldariak direnak bertoko jendia, ez? Ez dira da japoniarrak. Baina txinatarretan nik ez da dit. Eta hori, areetan, getxon, irauzuen, badau, gertetan lehen zauen, jatetxe txinatarra betikoa, hausokua, hori ez, arroza hiru deliziatara, tipiko, plater, oso tipikoak ematen zitsunak. Eta gero, aldatu zan, jatetxe txinatarrak eta izaten dien nahiko merkiak. Arroza lau boste eurotara, da oran. Eta gero, aldatu zan, jabe berdinak izan zien, baina zabaldu zabien jatetxe vietnamita bat. Eta berrixa, leku berdinean. Eta orduan, detrepende jatetxe vietnamitak, hori, presixo altu hauak, da zan lekua dotori haua, eta ja urtiak pasata, hori guroztut esan, dara igual 20 urte doza baldu zabien. Eta gaur egun jendeak esan da, horrek vietnamitak die. Ez horrezien, lehengo txinatarrak, baina ontxe, aldatu daue, hori egoitza da bai, da itxen daue. Nik ez dudan ulertzen, eta gaina, mundu hortatik etorrita, eta jatetxe batean jatetxetan lanein dati etorrita, nola dan posible horren beste errezeta izatea. Zuk hartzen duzu jatetxe txinatar batetako karta, eta daude gutxienez 800 errezeta. Egia da, askoren oinarria berdina dela, daukate, oiuarekin, ez da izan bat modu ezberdinetan, 6-8 era ezberdinetan oiua, eta txerrikiarekin, 6-6-6 aldaera berdinak, eta ero txalarekin, eta hori. Baina, nik ez da egin nola, hainbeste zerbitzaten dituzte? Osagai guzti horiek izatea, benetan... Askotan nik uste dut, izaten dira osagaixak isadanak berdinak, antzekoa, baina gero ingo hori, nahaztu gauza, da saltzai desberdin deitu, da holaxe, bestela lan asko da esaten duzu moruan. Gauzatxo bat, argi dagoena, edo zer bakizu zelan geratzen duen goxua? Irinetik, arrautzetek eta hogi birrindutik pasata, holan frikitzuta. Kurruskari, zerrete dauka horrek denoi gustatzen zaigula, eta ia da, eta nola aldatzen dan, oin itzeiten nahi gara, ez? Hauek xerra... Errusiarrak. Xerra errusiarrak ere berdina indik genezake. Xerra errusiarra horiek pasaltu alditu
irinetik, arrautzatik, eta gero ogi birrindutik, eta errezeta berdina izango zen, baina kruntxi. Horako gerusatxo bat gainean egin da, eta egia da, agenteak uste duela bakarri dela, horako pasatzen danean zerbait dela, kurruzkari geratzeko. Hori bai, baina gero eraberean egiten du, babes geruza bat kanpoan, eta barrukoa xamurra geratzea edo lortzen da, ez? Bai, gainera hori, oiaskuakin, arraineakin, txalakin, eroserekin, ondo geratzen da. Patri, nik hemen, egia esan, normalean arraina, ez? Lebatza, oitxura daukagu normalean beti irina eta arrautzatik. Egin genuen hemen hamburguesa hori, ez? Bai. Lehatzaren hamburguesa, eta irinetik, arrautzatik eta ogi birrindutik pasata, beste hau zabazan. Oso desberdina. Kurruzkari puntua, xamurra geratzen zen, eta berdin da ze pasatzen duzuen hortik, egia esan, ikutu berezi bat ematen diola, eta horra aukera pila badaude, irin ezberdina dauzkagu erabiltzeko, hor gaina badago zeliakoak ero izan ezkero etxean badaude txitxiri irinak erabiltzea, harto beltzi irinak erabiltzea, ogi birrindua kanpokoak ere badaude glutenik gabekoa, badago nahi izan ezkero bihurrikeriak egin, zereal haueko saltzeko direnak hoiek birrindu eta hortik pasatu, ero litxarkeri hauek umei eta hainbeste gustatzen zitzaizkienak hoiek birrindu eta hortik pasatu eta bebai, era bat aldatzen da, errezeta berdina, baina hoxe, gaineko geruza kurruzkari hori, ze hona geratzen da. Bai, da honek bebai pasako itxugu, baina hamburguesak egin baino lehen hau ez, gure xerra errusiarrak kontakotzu zelan doian errezeta da ze bie dugun. Ebentxe gabiz, hori ez, patata tortilla da itxen dugunean, honek patatatxuak eta frijitzen. Hementxe daukau, piper gorrixa eta tipula bebai erregostein. Hau saltza, hau izango da saltza, Hau izango da saltza. Orduan, hau ya, nahiko erregositxa dauenez, edo apurtxo bat, gero geixa utziko tzau, gehitxu bietzat, tomate kontzentratua. Hementxe daukagula, holan koiaratxo bat, gehitxuko tzau. Eta honek emango tza, tomatian gero sapore geixau. Gero tomate birrindua bebai bota biotzau, baina, honek emango tza ondiokan, intentsitate askozbe ahondixaua. Ontxe hemen, abia, nahiko ondo sabaduta dauenez, gehitxuko tomate birrindua, dautziko plop, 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 plop. Plo izan behar da, oza, pli iten badu ez, plo entzun arte bai. Jarri azpian hor plo, efektuetan mesedez, pli, ez dugu nahi. Pirpir ez da. Ez, da, plo. Bale, hau, plo egon arte. Eta hau frikitxuta egon arte, guk 5 minutu itxoin gau, zuek segundutxo bat, zigor hemen egongo da adi, abixauko zuek. Iten da, plo ez da biten. Ingo da, hola, zaigur bildu zaitxe gehiago. Iten da, laburko basatu. Ze plo injau? Bai, gaina plo, eta ni erretzen nahi nintzen, da hor, plo pixkat hor mantendu barrura. Purbildu zaitxe zona? Hori, neko bero baita, itxura ez, ekusita, nik olako laser izpi begirada bat, eta horrekin ikusten dut ondo, badol. Erretirauko gorduan. Bai. Tartuko da, hementxe goporo noitzota, hementxe. Da hemen intxogu ingo nazketia, xerra errusiarrena. Eta gero badukata ben, behitxu zelako arraintxua. Oparitxu ez da nire lagun malenek, baitu, gero, hemen holan usteko, da koiarien dako. Hortako da. Osa, koiara moduan jateko ez da. Guk hemen txorienen txoritxo bat bida dugu, baina, arraina be. Arrainak ere, ez gara oparitxetarako eta hola. Arraiene deitu aldio gone, ero makaia buene, o... Julenek esango zen, makaia buene, makaia pilo bat iten duzue. Ez da bain beste bezitzen, ez? Keba? Eta Euskal Zukalda ditzen makaia duen errezeta pila bat, eta erabiliten du, normala da moduan. Bai, arrazoia daukatzen. Bai, Errusian ningo dute, horako xerra errusiarrak, eta ensaladai errusiarra. Hori ez zen errusiarra. A ber, hementxe. Orduan, eta hau da berezi, nik horrela ez dut. Hau da berezi, xabai. Eta horrekin... Hauken duingot, txain. Haragian aztauta, bale. Bai, orduan, hementxe daukau, patatak eta hau, arrautzak honei arrautzak gehitzen botzazu, gero ingo itxuzulako tortilla patata batzuk, ez? Baina guk ontxe ingo dauna da. Perrexia bota. Bai. Holaxe. Eta aragisa. Bale. Eta gero, egurrezko koiara batekin, edo patatia hotz egonezkero, eskuekin bebai aldo zuein, apurtuta, dana, nazi. Nik uste dut kontrastea eskuekin izan da. Gaina hori, aragia hotza dau, bestea berua. Bero dau, Bero, hotz, hor gozken. Bai, ez lako kontrastea. Hemen,
bai lortu behar da zer ore bat, hola masa bat inbar da. Bai, hori da. Eta orduan patatian almidoia edo, bai, apurtzen da eskuekin da frigituta doiala, eta joeten da, honek gero ez da ubihar olan arrautza botatzia eta... Ez, horrek gorputza xamurra gaina berak izango du bere. Bueno, lehen, ongara hori geruza, arrautzatik eta irinetik pasatzeana, tempura astu zaigoa aipatzea, tempura duea jaskenean. Tempura desberdina da, ez. Horrek ez daka hogi birrindurik da, ore bat bezala. Baina hogi birrinduan esan dut lehen, geruzatxo bat ikia kurruskaria gainetik, eta tempura bada kurruskaria dan zerbait, nahiz eta, Japoniatik datorren, baina portugesek eraman zuten bertara, eta hor, azkenean da, ur hotz-hotza eta irina, hori da oinarrian, batzuk arrautza ere botatzen diote. Baina hortik pasatutako edozer gauza, zoragarri geratzen da, eta kurruskari. Ondo eginda badago tempura, eta tempurak imardana momentuan jan. Zenik, ez da, lagun baten etxera junginen baten, eskatu genduen etxera janari ekatzen dizuten horitakoa, eskatu zuten, tempura 15 minutu, 20 minutu lehenago egin zutenean, agian kurruskari egongo zan, baina gu janko nuenean ja zegoen. Xamurra, hori bezala. Beitu nola geratzen den. Hemen erduan ikusten da, eskenean izango ziren, hori. Aragi bola batzu bezala, holan geratzen da aragisa eta itxastuta, baina da, olixuakin, patatakin eta tipulakin, eta, perrexeiekin. Eta geratzen da gero, gozo-gozo, eskenean da, tipulak daukon gozua, da patata daukona. Eta hori gontxe, inbidogu, puk tempuran ez dugu ingo. Ez. Hau zukin behar duzu gero, irinetik, arrautzatik eta hogi birrindutik, ez? Ontxe bertan. Eta saltza honekin doala, hau birrinduta gero. Hori da. Patata nahi dozu zuritzen jutea ero behar duzu gero, patata frikitxoak inberrizkezu, Patri? Bolondrez moruan zabizero? Bai, azken, ez dakit, zerbait. Patata kotzula bantxo bat, horrekin ingozu. Izu. Bai, eta patata frikitxoak, hori dani gustatzen zaigun moduan, patata frikitxoak zein ez ezki gustatzen. Txoie, moztuko zu laukitan? Bai, ze tamainetakoa, lau bider lau, ero zenbateko? 3,5, bider 3,5. Vale, ados. Ez urreklatxo bat edo? Ez, lauki luzeak ez, laukiak. Hori da, laukiak. Vale. Da orduan nik ingot, arrautzak, hemen nahasi. Da honek izaten da, umiak izaten dira oso mokofinak, ez? Euneko 50 izaten da mokofina edo ezakela inbeste gauza gustatzen, eta gero igual errua botatza dutzagu edo esaten dutzagu, ze sabiz? Umiei apura bronkia edo gurasoan batzuk, ez? Baina ez da genetikoki holan izan bia dela, ze umiek, 3 urtetik bera doi esenak, ezagutzen dago gozua eta gazia. Baina normalian, barazkixak eta bastatza itxuste, ze pentsatzen dago diela oso mingotzak. Orduan, berez, hori dela gauza normala. Teori hori entzun da daukadat, eta hori, baina egia da, ez da, nik ikusten duena da, ume mokofina bari, guraso mokofina asko ikusten dut, eta, gurasoak ez badute jaten zerbait, umeak gutxiago jaten dute. Eta gu gure, txiki-txikitatik, usten barazkiekin saltzeatzen, jolazen da, normal moduan barazkia sartzen, nik olako kasuetan bintzat ez dute ikusi horrelako kasurik, ez dutena nahi ero. Baina, bai bada hori teoria, nola, ez, balen, animaliak eta zerbait ez dakitenean, pozoitzua da nero jakiteko lan mikatza bada, ez dute jaten, ez? Eta honekin, gero evoluzionatzen joten gara, eta holako zaporeak ere onartzen ditu. Baina, nik guztut, nik behintzat esperientzian eta inguruan ikusi duana, gurasoek danetik eta txikitatik ohitura moduan barazkia desente sartu badiote, ume jaten dituzte barazkia. Baina ez, danek zenik hori, adibidez, nik ezagutza ditut, ez? Familixak, igual, seme alabetako batek jaten dagoela dana da superondo, eta eskuntza berdina da, janari berdina da, guraso berdinak. Eta gero beste batek, ez? Orduan hori bebai, eskenean? Etxean izateko ezberdina dana. Koskabiloak igutzeko. Hori nire amak esaten nik gati. Zuk itxezen duen hori, ezberdin egiteko. Bai, zupentzatu da zu bai. 3 bider 3,5 ez? 3,5 bider 3,5. Iskinak ez ditut ere, pentsa, zuatik, Orduan, honek opiltxua jongo gara, irinetik, arrautzetik eta hogi birrindutik pasatzen, eta ontsa ingo ditxuguna da, gutxinaka, frigitxu gero gure saltzakin zerbitzatzeko. Eta hau bai, naiz eta umiak mokofinak... 3,5 bider lau batea zeitau. Hori bota. Ez hori behar barrura, enazibili beroren egurtzen besta, Eta zehose orientatzeko. Orduan, hau naiz eta umiak mokofinak izan, nik uste dut, dana ikustetan jakon gauza badala. Hombre,
txarrezin da, egon. Nik uste dut hemen, nasketa honekin, erra bai, eta beti esaten duguna. Olako errezetetan da, umeak sukaldean sartu, jarri izazue beraiek nasketa hori egiten, eskuak hor pixka zikintzen, saltzeatzen, eta nahi dut esan, errezeta hori egiten baduzue, baita brokoliarekin egiten baduzue, olako zerbaitekin ere, sartzen baituzu umeak, eta azten badira beraiek hor saltzeatzen, eta beste begi batzuekin begiratuko diete. Gero, bakoitzakin dauena nik uste dut, ez dakit. Hombre. Hobeto sartzen dala, ez? Beti. Eina, sartu behar dizu hori, ez, arro juten dira, bai, bitu, ama, nik inditut hau, gero, amona, nik inditut, gero, aitzile nik indoa zonek, ez? Eta orduan, arro puntu, orduan beraiek ere dastatu inbar dute, zaina, etxeko aprotze dute da, ze gozoan. Oso ondo disimulatzen dute guraso gaur egun. Ze gozoa, eta orduan, umeak ere esaten du, probatu inberzetu da, oso. Baina, umeak sukaldean sartu behar ditugu, eta kozinatzen jarri behar ditugu, zegero, etxetik, hemendik urte batzutara, atea ingo dira, lehenago ero berandu hau, ero, pentsatu lan izaten da. Batzuko gehieta masai urtekin be bai, Eta gehiago. Ni baukot batzuk kuadrian. Ni dauka lagun bat, berrotabik injuzala etxetik. Ostras. Bueno, ez, berrotabik bote inzuten etxetik. Nik uste dut, Juanes, egoki izango zela, bote inzuten etxetik. Horako ultimatuma bota zioten, eta esan zioten, vale. Eta ez da borroka, Bai, bera eta bera naia. Eta bera naia esan, 4 urte, ez, 3 urte zarra, bueno. Baina, bueno, bai, etxe bakoitzian, bakoitzak ikusika da. Nik, egia esan, ama horrek nola kozinatzen duen badakit, eta niri ere etxe horretatik joatea kostatuko zitzen. Artista. Nik zenbat aldiz esan ote didan, zu jatetxea montatu zen. Jatetxea, hori, betiko, ez da dizu, betiko gauzana hori. Bai. Badaude, hemen erretxiketara juten zara, zerra, babarruena. Botako zu honei, emangotzazu buelta, honei? Bai, zein bota ituzu lehenengo? Erdikue lehena. Hone bixak, ez? Hori da. Gaina horrek, ez da izu betiko jatetxiak horrek hartu eta jartze izkizuten altzekaria. Hau goin bota, zu, ez? Ez. Besti bota dena. Ez da posible. Bolta, eta hau ere airean tortilla bezala, bat eta erdi egin aldut, Zepete dozu, joengo gara honek itxen eta etorriko gara, ze... Nik kontuko tari, no, supergustora, mostengo dia zuen? Bai. Bueno, ya bai, plo itxen dabe. Horrek, ataratzen nahi itxuzu lekun batera? Ez que hemen atara bitxut, baina itxoinen, lehenko tomatia birrindu biot, bai. A ber, orduan hau fregitu ditugu? Bai. Horreko piltsuak, gure xerra ruserrak, fregitu ditugu. Tomatia be, eina da, orduan, tomatea inbidoguna da birrindu. Tomatia be golan zerbitzatzeko badau, baina, bueno, bukolan textura finaua gure dugunez, tomate eta piper saltza, tomate, piperra eta tipula. Vale. Beraz, bentsa ingo, kolpetxo batzu bakarrik, Saltza lodioa nahi dugu. Bai, holan rustikoa esaten dana, artisaua. Vale. Eta gero hauek hor bukatu behar dituzu saltza. Hori da. Vale. Eta patatak ero ingo, bueno, gaztakin edo erakutzeko txot. Hori Errusian egiten da baita? Hori bai, patata rusierrak. Dira holan, Ez. Beraz behitu. Hau, eina. Eta orduan hau ingo duguna da, ona gehitu, sartagin honetara. Bai, lehenko sartagina, ez? Hori da, hemen inditzugu xerra rusiarrak. Eta biziri dago, Plop, plop, behit, hau zan plop, plop. Hau bai. Eta, bueno, geitsi dugu da, ona gehitzuko, gure. Eta horatu, orain sartu, hau da, xerra errusiarrak, Patrizia's Family version. Bereien etxean egiten dituzten moduan. SHS azarretu, bat egongo da, hori zafilete, ez da xerra rusiarra dezakize. Hemen, hau ona da, ni beti izaten dugu. Gauza, gehitzea danean beti ona da. Nik uste gainera, sukaldia dela, ez dakit lagunak eitzeko da, ez eztabaidatzeko, ez? Azkenean ikasteko bata bestion gatik orduan. Bai. Ez gara zetan azarretu bir. Bueno, honek, hau utziko hemen, apur bat saltzan bukatzen eta temperatura hartzen. Apur bat igoko bizirik egoteko geixau. Ploplo iteko. Gaurko programa izena ploplo izango. Nire urrengo errezetan ploplorik ez daukat ba, Ez daukatzu? Ez daukat ploplo. Ze salata, inbizu. Bai, gehiago izango dalako zerbait, ez dakit. Ditxamentxo dauko, 3,5 bider 4 zentimetroko
patatak laukitan, eta hau ingo duguna da, beitu, gatza apur batekin, ze gatza ez totzau bota, berez gatza, eta honi bota betza bai piper beltza, eta gero gazta. Holan gazta desente, gu parmako gazta, batez be, oskailuan naukolako da, hori da, eta erabilin behar dalako. Eta erabilin behar dalako, orduan. Gazta pixka bat, Holan apur bat, askorik ez? Askorik ez. Eta holan, patatan beruakin, joengo da, purtxo bat urtzen, da behitxu, aitor, urbildu zaitxe hona. Eta bengo da, goxoa. Bai. Nik uste dut hauekin bitartean hori izan daitekela pikatzeko zerbait. Bai, ez da. Da ontxe, zerbitzatzeko. Eta zigor bakitzu, loditasunan arabera, egon biko da, minutu bat, 2, 3, 4 edo 5. Guk hemen utziko, amentxeko jaratxo bat botakotolan gainede, da buelti hemen gotziet, eta guk bitxartian, joango gara, patatak probatzen, platera ataten... Txen metodoa. Txen hori da. Plater beltza txurian, txuritzen, baltzen... Igual baltzen. Baltza. Bai. Ingo golan, honek ez ziren imperialak, bai, ingo golan Alemaniako koloritan. Baltza horia da gorria. Hori azteko. Hori amentxe patatekin! Bale. Ez dituna da, estatu. Gozuak ez da. Hombre, gazta eta patata. Gainera, hau itxen bozu behitxuen, nik ez dotin, sekula, baina lehenko aldixa da. Eta dauka, hau itxen duzuen honek espagetixak karbonara erara. Bai. Zer, hauki piper beltza asko eta hori parmesano bai, parma gazta asko. Bueno. Bale, balio duit. Goxua. Gutu balixo? Goxua. Bueno, bani. Behitxu honek batzuk? Sardeskak? Jango itxugu hemen aldamenean. Bai. Behitxu ze ondo. Eta hontxe, gure xerra errusiarrak. Hementxe bat, hementxe bi. Habe saltxapurtxo bat hementxe. Eta hola xe, hementxe gure xerra errusiarrak. Errusiatik ekarrita ez, Arrasatetik ekarrita zuen etxetara. Bueno, pentsauko hemen zelan dauen, ez? Patatiakin, behitxu. Nik egia da, patatiana, sekula ezitai da notuko. Saltzia, patatia, tipula, perrexia. Daude, patata gabeko bezain beroak. Bai, ez da? Bai, oso eta gozuak? Bai, eta samur eratzen da. Esan ezean, patata daukala, digenuk esan. Ez zinen konturatuko, ez da? Eba? Eta zukon ze ekartzen dozu? Oso gozua daude benetan, Gustatu lehi darrozen dago, Patri? Eskerrik asko. Ze ekartzen dozu, noi? Oso, eta gaina saltziakin da, gaina... Sekretua, ez da segura esatia, kombinazioa benetan oso ona, Jo, soriona, Patri. Bueno, sekretu bat izango da, baina ontxe minutu baten ikusiko zue seguriturritak ze daukan kosinatzeko. Eta karbonara patatak, bueno... Bai, lasai, esango dizu zerrin behar dudan. Ingo duguna olako egaluze eta antxoa mus bat Euskal Gazpatxoarekin. Euskal Gazpatxoa? Oi, asmakita, horregatik etzin unbide ezatia. Euskal Gazpatxoa nik enuen asmatu. Euskal Gazpatxoa asmatu zuen 80. hamarkadan Martinek. Orduan nik presio berdinen ekarri zuen. Niri bronkak ez, bronka joan, da lasarte aldera joan, da segitan montatu bronka. Nola ingo dugun errezeta o pintxo hau, zaina, pintxo moduan ingo du segurenik. Hartuko lehenko eta robotean, egaluzea konserban, antxoak eta oliba txorrota bat birrindu ingo ditugu. Hori esne gain erdi arrotuarekin nahasi eta musa egin da izango du. Bestaldetik gazpatxo egiteko tipuleta erdia, tomateak, pikillo piperrak, luzokerrako ospinetan, ospina eta maonesa olako robot batean sartu, hauek ere birrindu, iragazi eta euskal gazpatxoa eginda. Eta ero ingo du ogia txigurtu eta zerbitzatuko dugu, ez dakit kusiko dut nola, bustiko dut gazpatxoarekin ogia, gero olako otarrizka bat egosita azpian, gero musa gainean, hori jongo naiz ikusten. Agian platerean atarako dut, ez dakit, baina bueno. Oso, no? Bronkak, ari,
Ez bronkak ez, hona ataraten bada bronkaik ez, hori gero ja programa bukaeran, ikusiko zelan geratzen den, eta ingo guin biharrekoa. Ezberdintasuna dira azkenean pikillo piperra botako izkiola, lusokerra botako diola ospinetakoa, ez diola botako lusoker bat normala, gero tomatea bonoen konserban erabiliko ditu, eta mahonesa daramala. Hori da. Eta Euskal nik uste dut esaten zegoela gehien bat pikilloa botatzen zingen izkiolako. Hortiz etorren, baina, bueno. Egia esan hau, ez dakit, orduan garai hartan geneukan, uste dut, antxoakin daiten zen olako lasaina bat, eta lasaina horren oinarrian erosera zijoan hau, da, bueno, asko gindako bandez. Bueno, hemen, ega luzea. Bueno, gazpatxoak bebai, pila bau dauz, ez? Dau, gazpatxo andaluziarra, edo, bueno, ezagunenan ikuste dut, danok ezagutzen duguna. Basa horregatzu da, eman ez? Ez tozu zabez ikasten, Ez, ezken neurrian ez dagoen, gehiagin jarri diot. A ber, gehiagin jarri diot, eta, bai. Hoi ondo, Bueno. Gera dukau, gazpatxo berdea. Zein da berdea? Eta gazpatxo berdea da, tomatia biharrian, jartzen itxuste, lusokerra eta lusoker gehiago, eta gero osto berde desberdinak. Bai, bat, omen dugu gazpatxo berdea. Gero bata, hemen, Julenen jarri usta, gazpatxo txuria, baina nik ezagutzen dut, ajo blankoa. Ajo blankoa, ez hori ezberdina da. Hori itxen da, ogixakin, ogi mamiakin, eitzen da almendrekin, eta gero, holako fruta desberdinekin eta zerbitzatzen da, eta oso goxua dau. Baina desberdina da. Ez dauka zer ikusirik zaporian eta testuran da ezebez. Ez. Gero gazpatxoena da, nik ezagutzot, angurriana, gero marru bixena, sasoian. Bersioa pila badaude, baina hemen, Patri, lehen egon garen esaten. Segurueni, andaluz batek, gero, entzuten duenean hortik, angurriana ere da. Bueno, zuk, olako zerbait idatzi zizuten zuri ere zure sare sozialetan. Gazpatxo ere, zerbaiten nola botari jozu ez dakitzer. Bai, nik uste dina da, salmorejo bat manguakin. Eta batek esan zuztan, baina... Salmorejoa mangoarekin nintzen dut? Bai, baina hori gainera, zu andaluziera zoiz eta jatetxe pila batetan eitzen dau. Hori da, nik adibide berdina jarri nauen. Norbaitek eitzen badau, marmitako bat berdelakin, nina sasarretuko da, nik ez totzat esango. Jo, zera intxasu berdelakin badakite galuziakin eitzen duzula, baina, bueno, sasoian gure botzazu beste arrain bota. Kasunetan, gazpatxuan beste frutan bat bota, ona dauen bitartian, ez? Hori bai, ez duzu ezin duzuna esan da, hau da, zuk egiten duzuna horrekin, hau da gazpatxo originala, benetakoa hau da. Hori ezin duzu esan. Baina, zure bertsioa egiten duzu eta esaten duzu, eta listo. Hori, zenbat hor ze ospetsua da eindan interneten, txantxatan edo bromatan ez dakit, Jamie Oliver da beste sukadari batzuk einjako paella. Txorixoak. Txoixoakin, tomatiaekin, botatzen dutze, igual gari zainzuri batzuk, gero, gauza pila bat. Eta horrei, paella ditzia da txarra. Arroza ditzen botzazu edo zure paellan bertxioa ditzen botzazu? Nire paella. Hori da. Baina, izenekin kontu zibilibia. Baina, Arzakek, 80. hamarkadan bebai, erresuma batuko erregina zanai, Isabel Bigarrenai, prestatu zotzan gazpatxo bat, eta emakumeak ezin zegoen baratxuri xajan, eta orduan inzotzan Ez baratxuria, ez lusokerra, protokolo kontua ziren. Protokolo, atxandako, ez izateko oso... Hori da. Astunata. Eta orduan inzotzan bat, hori. Lusokerra behitu, lusokerra enak izan. Baina beraien protokoloan, berakatza ez lusokerrik ezin dute jan, sekondutan izaten da, gero, olako baskarien ondoren, jende askorekin batu behar dute, bilera dituzte, eta hitzegin eman dutez, Isabel! Bai, baina ez da hori bakarrik, bialdu zioten, eta ezin zuenein abakantoarekin ezer, ze aurreko egunean, eman behar zioten beste baskari batean Madrilen abakantoa zeraman. Eta ez dakizet. Eta hor, behitu sukaldaritzak, diplomazian ze garrantzia daukan, olako jendea etortzen juten den herrialde batera, janariak eman behar dizkieten sukaldari guztiekin hitz egiten dute, eta ez dakin hau emango diote, hemen hau eta hemen, orduan ezin du izan ez hau, eta zerbait ezberdin emon beharra. Eta, alde batetik, sukaldario badauka gure garrantzia, eta gurekin kontutan hartzen dute, eru hartu behar beraiekin. Azkenean kontuan izeteko gauza asko, ez? Bai.
olako baskari baterako. Bueno, guk hemen gure musa egin dugu azkenean antxoak eta hegaluzea olio pixkaten birrin ditu, eta ero hemen daukan erdi muntatuta esne gaina. Horrekin hasi, eta hau izango zen mus bat, normala. Hau, gorpuz gehiagokin nahi izan ezkero, olako gelatina xafla batzuk botalko genizkoen. Nik horrela nahikoa, eta hobena oskailuan gordetzea. Oin, labera sartuko dut ogia txigortzen. Ze pintxo modanez, ogi txigortua jarriko dut. Eta jungo gara gure gazpatxoa egiten. Inungo komplikaziorik ez, osagai guztiak. Bai. Olako, Eta bueno, ontxe, robotean sartu eta birrindu. Bai, ez dauka misteria hondirik. Ez. Ontxe, erabili duzula hegaluzia eta antxoa, ez? Aldo berba arrantzai buruz. Betidanik izan da, bueno, betidanik ezagutu da gizonen mundua bezala, ez? Gizonak soia zen arrantza itxen, eta emakumeek eretzen ziren, etxien. Baina, Labairu Fundazioak Akaitze Kamiruaga idazliekin batera, atara daue, olako liburu bat, deitzen dela, GV bagara itxasoa. Eta hor, azpimarratzen da, emakumeen garrantzia itxasuan bebai, ze ibiltzen ziren, ez? Saregile lanetan, eta gero, olako lan isi askotan, gizonak itxasuen zabizaren bitartean, eurak bebai, azkenean, herria beraiek eramaten zuten. Herrisa, komertzioak, etxia, dirua, dana. Gizonak itxasuan zeuden, baina hemen geratzen ziren beraiek ziren, eta bueno, zenbat jabetza eta dauden emakumeen da izenetan, garai hartan, garrantzia handia zeukatelako. Eta paketatzaile izati eta zaregile izati bebai, itxasuan lan itxie da. Berez, gure miresmena hundixena bebai, itxasuan lan indauen emakume danandako. Bale, hemen, botatzen luzokerrak, berez hor, errezetan, handi bat jarri du, baina txikiak zienez, txikitxoak 3 lausartu dizkiot, maoian, koiarakada bat, zelako gazpatxoa, gero esate dozuzuk nire salmonejoa manguakin. Zer ez ospina, euskal gazpatxoa. Euskal gazpatxoan, edo zein errezaten egitan ikusiko duzu, horrela dela, dudarik ez egin, mesedez, beti horrela egin izan dela. Eta noski, gazpatxo batek, olio txorrota da. Eta gainera euskal gazpatxo izan da, naparra olioa. Hombre, noski, zer izango du ez dela. Eta oin, zer eramaten du baita, beti, zarata pila bat. Bai, hola, gure audio teknikaria guztua egoteko. Jak, eta hau ingo duna da, hoxe, gatza botako dio pixkat, zarata gehiago ukiteko hemen. Ospina edo botatzatzazu? Bai, jerez ospina bota dio, koiarakada bat. Eta, hiperbeltzare botako dio, zatik ez? Zenik egiten dut. Zeo gehiago? Patatatxo bat, edo? Ez. Patatek ez, baina ogia begiratzen badiazu, nola dagoen, labean sartu den ogia, eskertuko nizuke. Bau, listo, oin, ira zingo du. Nola nahi zenun, erreta? Ez txigortuta. Neko beltzak ziren lehen, Biteli. Ondo doia. Ez ara fidatzen? Ez, etorri nahiz, beltzari baten bila. Ez, ondo doia. Hoxe, hau, iragazi eta gazpatxo batek zer behar du? Hotza. Oskailutik atara behar du. Hotza behar du. Orduan, ezer ez guk, dena prest daukagu. Ingo guna da, hau, ostu ondo, hori oskailua sartuko du, ogia txigortu, otarrizka horiek zuritu, eta montatzea besterik ez daukagu. Tita, kusi duzu esaskarri duen gorkago. Bigarren horrezeta. Gana prest, ez? Ja, bai, ez dakizela jarri. Ez que gazpatxo, aldozu holan edalontzitxo baten jarri. Lehen ezadozu, tostadak busti bizinula. Holan... Baina, ja, etzat gustatzen. Jatzu gustatzen hori, mutil. Zuk ikusiko oso? Bitu, saltza moduan jungo da. Hau saltza moduan. Hau, alde batetik. Utziko estasun niri beste bat itxen? Bai, nire Guk jateko. Hori zuri argazkirako utziko. Hau da, lau eskutara. Holan deitzen da lau eskutara. Minimalist. Otarrainxka dabil hor, piszinara botatzen edo, ez? Oso ondo da. Hemen daukazue, gure hegaluz eta antxoa musa euskal gazpatxoarekin.
oliba pullo. Oliba txorrika. Putxo bat. Jo. Eta ontxe koiariakin, ez? Koiariakin, ogisa zertako da, ba, ogisakin, ogiakin. Ogisakin, ibigoaz, ez da koiaraik. Ogisakin, Patri. Pitxo hau izango da gure koiaria. Hori da, eta ra. A ber, nik ra lehengo, gazpatxua. Hori da, billo, zuk ez duzu zautzen. Claro, zu lau eta margarren amarka, nos jaio zinen zu, Patri? Ni laro gita margarren amarkadan. Zura gina dut haure, gazpatxo hone. Nire baino hobeto kontxeratzen da baina. Antiosi atzei pila dukalako tomatea, eta... Ke ono. Eta musakin da ondo? Hau musa bai, oso goxua benetan. Da kombinazioa. Bueno, ba, gu musikez, musua bilatzen dizkizu duzuei, eskerrik asko horregoterren, eta bihar gehiago.